Ez da ahotzik behar. Hasiko gara ipuin polit honekin, ikusiko duzue ze polita izango da istorioa. Animalia guztiek dute bere ahotsa. Ahotsarekin maitasuna adieraz diezaiokete elkarri eta gauza politak esan. Txakurrak zaunka egiten du. Txakurkumeek erantzun. Katuak miau egiten du. Katakumeek berdin. Oioak kakara egiten du. Txitatxoek txorrotxio. Txoriak kantatu egiten du. Txoritxoek berdin. Behiak marru egiten du. Txahalek erantzun. Ardiak marraka egiten du. Axuriek berdin. Zaldiak irrintzi egiten du. Moxalek erantzun. Otsoak uilu egiten du. Otsokumeek berdin. Tigreak marruma egiten du. Tigrekumeek beren modura egiten dute. Elefanteak orro egiten du. Elefante txikiak zaiatu egiten dira. Ahal duten bezala. Eta jirafak? Jirafak ez du ahotzik. Eta jirafatxoak are gutxiago. Baina jirafak lepo luze-luzea dauka. Hain luzea, arekin laztandu egin dezake bere jirafatxoa. Egun batez, amak lastan asko egin zizkion jirafa txiki bati. Asko gustatu zitzaion eta ondoren elefante txiki bati erakutsi zion. Elefanteak bere lagunari erakutsi zion tigreari. Tigreak otsoari. Otsoak zaldiari. Horrelaxe ikasi zuten beste guztiek ere. Ordutik aurrera, animalia guztiek badakite ez dela ahotsik behar hau esateko. Maite zaitut ama, maite zaitut aita, maite zaitut.
Eta ala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila altxoko plazan.